Irabazlea Asier Martínez, eta bigarren Txuban bere atzetik oso gertu. Beraz, Asier Martínez eta Txuban Ezeiza aurreratu dute baita municipalen kotxea ere horrengoa. Internesko abiatu da. Eta besterik gabe emango diogu irteera. Beraz, adi lasterkaria. 3, 2, 1, abiatu. Lertu zaigu irteerako denbora baino lehenago, baina atera dira dena poliki eta badoaz herrian. Oizian oso azkar datoz eta ja gure plazara sartze dagoaz lehenengoak. Hemen dator lehenengo Asier Martínez, lehenengo bakarrik eta ikusten duzuen bezala alde handiarekin eta oso erraz, diferentzia handiarekin. Hemen dugu Txuban ere, bigarren postuan, baita ere oso erritmo azkarrean. Tarte handia dago ikusten da zutenez, hemen dugu Peio Martín, 3. tokirako, eta Unai Lizeaga 4. postuan. Bizkanaka, badatoz, Mikel Legarreta. Oso handiak dira tartean, lasterkariak artean. Animo Unai, venga, animatu hauei, mesedez. Ari korrekariak, haupa Iban. Bizkanaka ari dira, lasterkariak, beren lehenengo buelta osatzen. Ari dira, jendearen animoa jasotzen. Bere lehenengo buelta hau osatu duten unean. Tarte handiak dira, lasterkarien artean, baina ari dira bakoitza bere ritmora Urnietako 3. San Silvestre lasterketa hau osatzen. Haupa Juankar. Hemen ikusten ditugu, herritar ugari, mozorrotuta edo mozorrotu gabe, bakoitza bere ritmora dena bere lasterketa egiten. Orain dira lasterkari asko falta da, lehenengo itzuli hau osatzeko, eta pizkanaka ikusten ari gera San Juan plaza honetatik nola pasatzen dira. Aukera izango dugu, guztiak ikusteko hemendik pasatzen lehen itzulia nola osatzen duten ikusi, eta ondoren helmugaratzen ikusiko ditugu bertan. Oso froga polita ari dira eskaintzen, esan da bezala ikusi duzuen moduan, lehenengo postuan eta alde handiarekin Asier Martínez herritarra, bigarren postuan ari direla beraien lasterketa osatzen. Hemen dugu Joseba veteranoa ere, urtero bezala bere lasterketa egiten. Eman animoak, horien beharra duteta, bigarren buelta osatzeko. Bigarren itzulia osatzen ari direla herrizizea. Eta ez ahaztu, aukera izango dula norbaitek superatxeren kapa hartu eta plazara jantzita etortzeko. Ikusiko dugu norden eta berak eramango du gurian afari bat. Hemen ikusten dituzute, sospetxoso batzuk ere, kontuz horiekin. Dakizuen bezala, mozorrorik onenak, mozorrorik politenak, mozorrorik elegantenak, bere saria jasoko du. Lehen irura bezala, hemen dugu flamenkoa ere, gitarra eta guzti. Animorik ez da falta. Bizkanaka, ari dira lasterkariak, lehenengo itzulia amaitzen, eta bigarren ari azera ematen. Mozorroak, mota guztietakoak ikus ditzakegu eta ikusiko dugu norden mozorro irabazlea. Ari dira herritarrak osatzen lehenengo buelta, eta beste batzuk bigarrenaekin aspaldi hasi ziren bitartean.
Haupa Maite, Iñaki. Irten dira, talde polita izango dira.